Kaixo, Marcos! Kaixo, Jenny. Zelan nabiz? Ondo, gaur, bueno, etorri naiz lasterketa bat ezin amaituta. Ezin amaitu. Lesionatu egin naiz, baina, bueno, nago prestatzen astearte honetan noa Radio Euskadiko La Jungla Sonoran programarentzat audio bat grabatzera. Bai, eta atzo prestatzen egon ginen, eta etzi egingo dugu ja grabaketa. Zero gogoekin egongo izala, Bai, ze da programa bat entzule asko dituena, eta beti da ona oihartzun handia edukitzea. Marcos untzeta, baina hori ez da zugat benetako abizena. Nola da zugat abizena? Bueno, begira, Eugeni, nire lehenengo abizena da Untzeta Barrenetxea. Eta bigarrena dut Arriola Bengoa. Así que oso izen euskaldunak dira, baina artista bezala mugitzeko erabakitu nuen laburtzea eta Untzeta utzi dut. Eidokoak zer dakazute laburuekin zergatik museok maizteago eta jaue abizen luzeadeko eta musego hola laburuekin eta zu berdina egin duzu. Bai, ez nuen pentsatu, baina ez dakit Ibarrarron zera bat izango den, baina kasualitatea ez nez kontuatu orain arte. Baina, niraketela musika oso gazte hasi zinen, eta ni bitxikegi bat nabik hogei esango bizazu egia eren edo ez. Baina, lehenengo taula zapalu zenuena Londresen izan zen, Bai, Inglaterran, Londresetik hurbil dagoen toki batean, 1985 izan zen, orduan nik utzita nituen, nintzenean Inglaterrara musika ametsak eta helburuak utzita nituen, eta nintzen beste, neure bizitzaren dako beste arronka batzuen bila, eta ara zer gertatu zitzaidan, kontuatu nintzen musika zer garrantzitsua zen niretzat, eta bertako kultura musikala ezagututa bertan, zehan ez dute musikarik ipintzen tabernetan, orduan musika nahi beli mozu tabernan neuki, talde bat zuzenean neuki behar duzu musika jotzen. Orduan bertan egiten dutena da, asteko egun bakoitza dedikatzen diote estilo musikal batera. Ni folk musikan aritu naiz, orduan astelenetan folk emanaldiak zeuden, eta horrela hasi nintzen astelenetako emanaldietan nire lehenengo kantuak idatzi nituenak bertan estreinatzen, batean. The White Swan izena zeukan. Ingelesez, Ingelesez, beti sinistu dut kantuak tresna moduan, komunikazio tresna moduan oso boteretsuak direla. Eta entzutea bere hizkuntzan edo bizidan tokian kantua bertako hizkuntzan, indar gehiago ematen dio esperientzia horri. Ez nago beste hizkuntzetan kantatzearen aurka, ikusten dut gauza oso politak egin daitezkela, baina nik kantua ulertzen dudan bezala eta kantua da tresna komunikatibo bat, esperientzia bat ahalbidetzen duena, esperientzia da hori nik melodiaz jantzitako hitz batzuek jostatzen ditut eta sortzen du zerbait, eta hori baldin bada nire hizkuntzan eta zure hizkuntzan esperientzia hori beteagoa da. Eta horregaitik bertan bizi nintzen ez, ingelesez idazten duen, eta ingelesez abestu, bertako entzulego ingelesari. Bertako esperientzia zogarria izango zen, ez? Batez ere, egin ahal izan duelako nik sinisten duen estiloan musika zuzenean. Orduan,
hogei urte dituela Euskal Herrian indarrean zegoen musika ikusita oso toki gutxi ikusten duen nirea bezalako egitasmo batentzat, folk, blues, country, rock, musika amerikar ikutuarekin ez nuen ezagutzen ez jenterik, ez agertokirik musika horrekin arituko zirena, orduan Inglaterra joan eta ikustea kultura bat hobeto egokitzen zitzaioan nire egitasmoari, horrek berpiztu egin zuen nire musikarekiko grina, gogoa, zu hori piztu zen ostera be, eta esan izaki. Noiz eta zergatik itzuli zinen Euskal Herrira. Itzuli nintzen 3 urte geroago. 2 urtez ibili nintzen Ingalaterran, eta gero izan nuen Bahamas herrialdera, Karibean, bertan irakasle moduan lan egiteko aukera. Eta urte bete egon nintzen bertan, eta gero, 3 urte asko dira kanpoan egoteko, ni baino gehiago nire familiak zuen beharra ni hurbilago edukitzeko, eta nola nire zikloa kanpoan ere ikusten nuen iztear zegoela, 28 urte nituen, eta erabaki nuen itzultzea. Hemen jarraitu duzu musikarekin, baina euskarara salto egin duzu, zuretzat ere aldaketa puntu esango gaizu izango zen, ez? Lotuta dago lehen esan duzu da kontuarekin. Izan ere, etorri nintzanean, lehenengo saiakera bat egin nuen, Inglaterran ingelesez idatzikatako kantuak grabatu eta zuzenean aritu nintzen baita ere. Baina kontuatu nintzen, ahuldu egiten zitzaidala kantua horrela. Eta erabaki nuen, Euskal Herrira itzulita, euskeraz idaztea egokitzen zitzaidala, euskaldun izanik eta Euskal Herrien aritzeko asmoarekin euskera egin nuen. Baina jogatu duzu estiloak izan dira folk aldetik, rock aldetik, bluesaren aldetik. Esan dut ez dela pop bezalako ohiko musika, ohikoa, ez da guztaren ohikoa baina, esan dut agian ez direla egunero erabiltzen diren musika estiloak, ez? Orain pentsatzen dut gehiago onartzen dela estilo hori. Ni hasi nintzenean oso talde gutxi zeuden, euskeraz balerdi, Rupert Dorika sasoi ilunak, eta agian norbait usten dut, baina Anari orduan hasi izan baita ere, Txuma Murugarren sasoi iluna utzi eta iaz izan musika antzerako egiten, Rafa Rueda hasi zen baita ere, orduan zeuden orain Doni Inorrez izan dena bidertzean, zirenak orduan, hastapenetan geunden danok uste dut estilo antzerakoan, eta orain onartu eta zabaldua dago, baina hasiera hortan ez zen horren ohikoa musika estilo hori. Kontzertuak ere haizenko zinen ematen, ez? Orduan dinozu, orduan hasi ginen zuzenekoak egiten, lehenengo musikariak ziren Bilbo ingurukoak, eta gutxika hasi naiz taldekideekin aldaketak egiten, eta gaur egun Eibarreko lagun batzuekin aritzen naiz, Mungiako teklista bat daukagu orain, eta ditut 2 italiar nire taldean, baxu jolea eta gitar jolea italiarrak dira, eta bateria eibartarra. 2 eibartar, mungietar bat eta italiarri. Bata Siziliakoa eta bestea Dolomite inguruko Male deitzen den herri batekoa.
nezure abestiak entzuten, badabat piaka gustatzen zaidana, eta da, agian bai, agian ez. Ze kantu da hori zuretzat? Bueno, kantu hori idatzen eban, Ekilibrista diskoan, behar nuelako pixkat kontraste bat, nahiko disko esperientzia personal eta giza esperientzia gogorrak izan dituen kantagai, eta behar nuen zerbait arinago, pixkat kontrastea egin zezan. Aldi berean ez nuen nahi arinean pasatzea, eta agian bai agian ez da pandemia ondorengo egun lehengo askatasun egun haietan non mugitu ahal izan ginen, egon ziren atzerakada batzuk. Egiten genuen aurrera, lortzen genituen eskubide batzuk, eta gero batzuetan atzera egiten genuen. Orduan, zen une bat zabaldu zela gure artean, gizartean, orain zabaldu balin baigute aukera ateatzeko kalera eta ateatzeko tabernetara eta lagunekin batera egotera, baliatu dezagun aukera hau. Agian, bihar ez dugu aukera hori izango. Orduan, agian bai, agian ez, da egoera hori nun ez dakizun gaur duzuna bihar indarrean jarraituko duen, eta orduan balio dezagun aukera aurrera eramateko dauzkagun asmoak. Agian momentuan dugun gauzak gozatzeko helburuarekin dator kanta hori. Bai, hain zuzen ere hori da. Hori ondo laburtu duzu kantuaren indarra. Zer da gauak basamortuan? Gaua basamortuan, atzera egin behar dut asko. Ez bakarrik denboran, Eugeni. Gaur egunean ezin izango nuke idatzi eta izenburu hori jarri lan bati. Ez, nire kantatzeko, idazteko modua aldatu egin da. Hauek dira idatzi nituen lehengo kantuak, eta lehengo kantuetan idazten nuenean simbolismo asko gustatzen zitzaidan. Hau da, gauzak ez zuzenean izendatzea, baizik eta itzuli inguru handiak eginez, eta erabiltzen hitzak eta irudiak zuzenean ez zirela lotzen esanahiarekin. Gaua basamortuan da, gaua da denbora, basamortuan da espazioa, baina basamortua gaur dena denboran atzera egin da itsasoa zen. Eta orduan jolasten du metaforak baliabide linguistiko bezala edo baliabide komunikatibo bezala duen indar hau da. Nik zerbait esaten dut, erabiltzen dut forma bat, baina forma horren atzean ohikoa den esanahiaren ordez beste bat eranzten diot. Orduan, kantu horrek eta disko guzti horrek lantzen zuen asko simboloaren indarra, errekurso literario bezala. Eta gaua basamortuan, nahi izan nuen, bai paisai gautiar batean jolastu basamortuaren hitza bezala duen esanahi guztiarekin. Basamortua oso hitz indartsua da, hilda dagoen basoa, suposatzen da bizitzeik ez dagoela, eta baita ere sasoi batean hor zegoen ura eta egongo zen bizitza. Orduan da pixkat simbolismoaren, nire modua izendatzeko simbolismo. Eta jakiko zenuko esaten bauko ez, agian ez, baina zek egaman zentuen simbolismoatik abiatzea lan hori. Bai, uste dut orduan irakurtzen nuen asko Rambo, poeta frantsesa, Bob Dylanen 75. 76. Urteetan Blonde on Blonde, Highway 61 Revisited,
Bringing It All Back Home, disko horietan asko erabiltzen du Bob Dylanek ere estilo hori, oso erakargarri, oso iradokitzailea iruditu izan zait beti. Lortzen duzu atmosfera irreal batzuk, misteriotsuak, azkenean badaude esperientzia batzuk direla ezberdinak, magiaz beterikoak eta ohiko hizkuntzatik ateatzen direnak, ohiko denbora eta espaziotik ateatzen direnak. Eta horretarako behar da hizkuntza izendatzeko esperientzia berezi hori, hizkuntza berezi behar duzu. Orduan, hitzak egin behar dituzu erabili ez aurpegiz azalean duten itxura eta esanahiekin, baizik eta itzul inguruak egin behar dituzu eta jun gauzak izendatzen kanpoan inguruan dauden erreferenteak erabilita. Eta, bueno, niri asko erakargarri izan zait beti horrelako tresnak erabili dituen arte espresio edozein, baina gero pixkat nekatu egin nintzen, nire espresamoldeak aldatuz jundira eta orain atzean dagoen garai bat bezala ikusten dut. Eta ibidez Mississippi diskoa salto eginez, zer esango zenuke? Mississippin beste helburu bat ipini nion eure buruari. Nahi izan nuen omenaldi bat egin nire sustrai musikalei. Eta dana jatorria dauka bluesa, musika bezala eta bluesaren aldaera ezberdinak eta garapen desberdinak eman zituen rhythm and blues, rockabilia, ero soul musika, gero 60garren hamarkadan talde britaniarrak egin zituzten bertsioekin egin ziren eraberritu eta hor sortu zen estilo bat oso freskoa, oso indartsua, aldi berean oso jatorra, oso autentikoa, eta niretzat hori da, momentu hori, musikal hori historien da oso berezia, oso aberatsa. Eta Mississippi diskoak ibilbide bat planteatzen du, pixkat oinarri da, jatorri da, eta Mississippi da berez ere erreka bat, ibai bat, eta ibaiak badauka ere uste da metafora bezala, badauka bere indarra, eta jolastu egin nuen, metafora horrekin, errekak iradokitzen du sarri itsasoa doan bizitza, zubiak dira pertsona artean izan daitezkeen loturak, zubiak apurtzen direnean desloturak, orduan jolastu nuen Mississippi, ibaia, rock musika, folk musika, country musika, blues musika, pertsonen arteko harremanak, loturak, erreferentziak daude Buddy Hollyri, Elvis Presleyri, hor dago pixka bat nahaztu dituen elikagai guzti horiek eta jarri dituen Mississippien ur zikinetan eta abian jun ziren. Musikari bezala nola entzun beharko zen bluesa estiloa. Zer da bluesa, nola iritsi behar zaigu, nola ulertu behar dugu blues estiloa. Bueno, nik uste hasteko bluesa horren erakarrak egiten duen gauza bat da blues sortzaileak hasieran eskola gabeko jendea zela, ez zuten formazio musikalik, ez eskolarrek, orduan da benetan euren sentimentuen adierazpen oso garbi eta oinarrizko bat. Orduan, ulertu baino egin behar da zabaldu ondo belarriak eta ulertu pertsona horiek kantuan ari zirenean
euren bakardadea eta euren maitemina batez ere kantatzen zutenean, benetako esperientziak ziren. Asko, sentipen asko, orduan ja ez ziren esklabu, baina esklabu zireneko historia batetik dator. Eta nik uste dut euren kultura popularrean baltz amerikarrak dutela oso iragan bortitz eta bizitzeko esperientzia gogorra. Eta bluesak islatu egiten du guzti hori, bakardadea, maitemina, erro ezaz, azkenean daude toki batean, lur batean, ez dena eurena, sarri euren izena ere ez da eurena, bere esklabu jabeak emandako izena da. Orduan da, kantu bezala da oso boteretsua, zeren atzen dauka ganbara guzti hori, eta orduan ulertu behar da, erantzun behar da bluesa, jakinda, pertsona horrek kantuan espresio hori danean hain zakarra, edo hain zaindu gabea, hor badagoela ere, hor zakartasun eta zabartasun horretan doala gauza asko doazela hor. Afinazioan ez dira perfektuak, hizkuntzan ez dira perfektuak, instrumentazioan ez dira perfektuak. Are gehiago, sarri gaizki grabatuta daude, eta hala ere entzuten dituzu eta dira hain pieza indartsuak, penan merezi duela. Blues jaialdi eta gaire joango zinen ezta. Bai, joan izan naiz eta parte hartu nuen ere, parte hartu nuen, nola da? Hau, nola derri hau, ez zait etorriko horrein gogora. Goierrian Bilabonatik 3 auzotan banatuta dagoen. Zizurki, nahi zuzen ere. Zizurkieko Blues Festivalean parte hartu nuen, 2014an ere ustot izan zela, eta, posik nago parte hartzea, zelako toki batean. Eta zuetzako bizipen eta esperientzia ikaragarria izango zen musikari bezala asko ikasiko zenu. Jakina, bai, asko ikasi nuen, gainera afari bat izan genuen Mexikoko talde bateko partaidekin batera, eta oso interesgarri izan zen dela. Musikari ibilbide honetan ze aldatu da batez ere maukos untzetan. Nik uste dut, nik aipagarriena niretzat da aurkitu dudala modu bat idazteko, nun oso eroso sentitzen nahi zen, gauzak ateatzen zaizkianean, errez ateatzen zaizkit, garbi daukadanean zeri buruz nahi dut idatzi edo zeren inguruan dauzkat kezkak edo galderak, beldurrak edo desirak topatzen dut bidea hori kantu bihurtzeko. Hasieran, ezen alako erreza, hasieran ni jun behar nintzen kantuaren bila eta sarri borroka bat izaten zen, eta orain alderantziz askotan kantuak neu bilatzen da, nik nahi ez dudala ere, kantua etorri egiten da. Eta uste dut 20 urteetan aipatu badut aldaketa bat hori da. Orain kantuak zuri bilatzen zaituzte, eta hori oso polita da. Nireak esperientzia bat egezen. Guk gaibidekaka kantuak idazten eta kantatzen eta askotan bizitzako hainbateko esker kantuak zu aukeratzen zaituzte ez. Bai, ados nago horrekin esan duzu. Eta gainera, bugala nola egoeragatik aurre egiteko modu bat, kantua bentitatez eta
Bai, nire kasuan ez naiz oso abila, humorea ebiltzen, egia da, gabezi bat daukat. Idatzi izan ditut humorea, bai, baina azkenan ez ditut sartu izan diskoan. Pentsatzen dudalako ez naizela, edo kantua ez delako nik nahi nuen besteko humorearen erabileran ona, agian neure beldur bat da, ez dakit. Hausatu beharko naiz gehiago. Eta disko bat osatzelako orduaz eta moldaketak eta grabaketak eta zein da zuen helburu nagusia. Bueno, nire helburu nagusi esaten da buruan daukan kantua gero errealitate bihur. Hori da nire erronka handiena. Ze kantuak nik idazten ditut, nik etxean entzuten ditut gitarra akustiko batekin, badakit kantu hori nola amaituko duen, talde gabe neu bakarrik eta taldearekin aldaera akustiko bat edo elektriko bat, eta sarri ja ikusi aldot kantua nora doan. Gero gertatzen da, gertatu daiteke azken emaitzak ez daukala zer ikusirik zuk buruan zenduen horrekin, eta, nirek esan aldot gehienetan bai izaten dela. Azken emaitzak baduela oso antzerakotasunaz handia nik buruan ikusikatzen nuenarekin. Ikusi dugu musika munduen artista utxa zabela, baina jogatzen dituzu bestean bai. Gai esaten baterako irakaskuntzan zaude filologia hispanikoa ikasi dut zergatik. Eugeni, zergatik? Zaila da esatea, nik ez neuken bat egarri zer ikasi nahi nuen, banekien sorkuntzarekin loturaren bat izan behar zuela. Ez ni sortzaile moduan, ze orduan neure burua ez nuen ikusten sortzaile bezala, hori gehiago zen amets bat, errealitate bat baino. Baizik eta literatura, edo humanitateekin, eta zerbait ez pasan ni sortzaile moduan besteen sormenez egindako zerbait interpretatu, irakurri edo baloratzeko ikaskuntzak nahi nituen egin. Eta horrela amaitu nuen filologia hispanikoa ikasten, egin nuen euskal filologia baita ere, ez dakit zagaitik, ez dakit oso ondo esaten zagaitik. Hori galdetu behar duzu, igual ez dakar lortu galdeku baina, ingelesez abestu duzu, euskaraz abestu duzu, idatzi ingelesez, idatzi euskaraz, eta ikasketak gaztelaniaga bideratutako filologia bat. Bai. Oraintxe bertan konturatu nahi zeuk esan hori, ez dut inoiz pentsatu. Eugeni, ez naiz inoiz konturatu. Nik bai konturatu naiz nire bizitzen gauza asko egin nahi izan dituela, eta ez egin da... horretan antzera gara. Begira, nik Eugeni pentsatzen dut bizi behar dugun denbora hau, egokitu zaigun denbora hau baliatu behar dugula ahalik eta gauza gehien egiten. Niri ez zait gustatzen mugatzea neure jarduera eremu batera. Dakizu moduan atletismoa praktikatzen dut, musikaria naiz, irakasle naiz eta pozik nago nire lanbidearekin, hau da, badaukat bokazio irakasle izateko, familia bat daukat, eta ez dakit, hor ere, oraindik jorratu ez ditudan alorrak ere ongo dira. Ondagun bizitzara, ongo ez bainago, hor ematen dituzu
klaseak, Bai. bertako institutua. Zer duzu helburu nagusia ikasleekin lanean zaudela klasea preparatzen. Zebaina gabako institutuen niretzat aldiz oso zaila da. Bai. Ba horrek edakartzen nau, nerabekin nik disfrutatu egiten dut, da eurak iristen zaizkit persona moduan daudela momentu zail batean, euren identitatea eraikitzen daude, dituzte beldurrak, batzuk ez, baina batzuk dituzte beldurrak, ziurtasun eza, eta guzti hori bizi dute modu oso fresko eta bizi batean. Eta hori egunero horren testigu izatea, uste dut dela zerbait aipagarria, eta nik baloratzen dut hori esperientzia oso aberazgarri bezala. Orduan, bakarrik eurekin egon izana egun batean 2-4 ordu, iruditzen zait esperientzia pozik bizi duen esperientzia bat. Zer nahi dudan eurekin? Ni nahi dut eurak ikas dezaten, ikas dezaten, lehen esan dugun moduan, alor ezberdinetan gauza asko. Ni gaztelaniako irakaslea naiz, eta jakina, nire lana da eurak gaztelania ondo ikas dezaten, bai idazten, bai irakurritako ulertzen, ahoz, espresatzen, baina beste gauza batzu baita ere. Saiatzen naiz interesak pizten euren bizitzetan, saiatzen naiz eurek erakusten dizkidaten ari horietatik tira egiten, ea zerbait datorren horratzean, eta eurekin elkarrekin egotea, hori da. Literatu gara emango duzu. Bai. Nola agertzen dute literatu gara nahi, ze negaz eta guztiago nire ustez irakurtzen da, gutxiago baloratzen dira autoreak, baina nire ustez literatura espainiara oso aberatsa da, pilago ditugu gozatzeko eta nola agertzen dute haiek hau guztia. Zoritxarrez ez dira oso sasoi onak literaturarentzat gizartean, literaturarentzat eta uste dut kulturan sormenaren inguruan badagoela balorazio bat ez dena oso niretzat oso justua, eta lehenesten dira beste irakurketa batzuk direla pragmatikoagoak, eta pentsatzen dut hori akats oso handia dela zeren, eta literatura eta humanitateak eskaintzen dituzten irakaspenak dira oso pragmatikoak. Eta uste dut hori falta zaiola gainera gure gizarteari. Teknologiak daukan indarra ikusita eta gure gizartea nora doan ikusita, uste dut gero eta gehiago falta izango dela formazio hori humanitateetan. Aldiz, jendearen zaletasuna eta valorazioa, gizarteena orokorrean diot, ze gero badaude esperientziak eta ez dut nahi izan oso eskorra, baina badago beti jendeak badu irakurtzen, badu entzuten musika, bada joaten esposizioetara eta bialdiatzen du eta museo bizitatzen ditu, badago bizirik nahi hori, baina ez da oso ondo baloratzen behintzat itxura nahi dut esan honekin gazte batentzat onartzea hori, zaletasun hori, ez da oso nola esan, erakargarria, ez du erakargarri bihurtzen. Eta uste dut, hori galdu duela erakargarritasuna agian. Zer dut
horiek guk antropologiatik ikertu behar dugun zegoela antropologia ikasten ari garen. Baina eskola eta musika bai denbora hartagatzen duzu eta kiroleko kirola egiten duzu. Bai, kirola egiten dut. Txikitan egiten nuen, modu natural batean, ni korrikalaria naiz, txikietan korrek egiten nuen, argala naiz, eta ez oso azkarra, baina irauten nuen txikitan asko denbora luzean irauten nuen korrek egiten, horrek eraman ninduen atletismo iraupen luzeko probetan parte hartzera, eta lasterketan parte hartzeak asko erakartzen nau, eta lasterketa aurreko urduritasuna, eta oso bizi sentitzen naiz, denborali bat presatzen nahi izenean biziago sentitzen naiz, eta dauzkat erronkak, eta nire burua zaindu beharra daukat, eta da zerbait mesede egiten didana, eta disfrutatzen dut asko, duan horregatik egiten dut. Komika ezaudeneak zein da maukoz, nola sentitzen zea. Nola sentitzen nahi zen. Korripetien duzunean dago une bat, hasieran agian lehenko 10-15 minutuak, ez zaude asko gozatzen ari. Baina entzen da momentu bat, nun ja zure burua beste toki batera jundan. Da esperientzi bat ezberdina, jendeak esaten du ikusten zaitu korrikan 2 ordu terdi, eta gero galdetzen zu baina zertan ari zara. Nola ez zara gelditzen, eta kontua da hori galdetzen duen pertsonak ez daki une horretan zer sentipen ditudan, zer bizitzen ari nahi zen, eta ezin du ulertu niretzat zelako une gozagarriak diren horiek. Zer sentitzen da? Oso zaila da idaztea. Batzuk esaten dute aske sentitzen direla, askatasuna. Nik ez nuke esango aske sentitzen naizenik. Sentitzen naiz ondo, eta sentitzen naiz bizirik, eta gainera une horretan ez duzu nahi gelditu, nahi duzu jarraitu. Eta da ez dakit, da inertzia bat, barne indar bat, eta barne indar horrek topatzen du ateraleku bat korrik egiten. Eta da gozagarria eta amaitzen duzunean, hobeto sentitzen zara. Eta nekatuta. Nekatuta eta gaur minuta baita ere. Baina normalean, da neke bat eta errelajazio bat sentitzen duzu baita ere. Zer musika entzuten duzu normalean? Normalean entzuten ditu nire estilo antzerako dituzten artistak. Ingelesez gehien bat, euskaraz baita ere, baina ingelesez. Eta, ez dakit, jun nintzen azkenengo kontzertua, Joe Henry, amerikar bat entzun nuen, asko oso kontzertu politia izan zen, asko gustatzen zait, eta horrela izen bat esan dizut, baina dira alako sasoi batean klasikoak gehiago entzuten dituen, Van Morrison, orain The Band taldea Roy Robertson hil zela eta ostera be entzun ditute euren lanak, eta kontuatu naiz zelako eragin handia izan duten nire musikan. Justin Townes Earl entzun nuen asko ere, eta nahiz eta nire azken diskorako Aritzarrek estudioan eskatu zidan, Marcos, bidali dizkidazu erreferentziak, nola nahi duzu edo zer gustatzen zaizu, eta ez nuen bidali, baina gero nire ekilibrista disko entzunda kontuatu naiz, zenbat entzun dudanik Justin Townes Earl, zeren eta bere paisaia musikala asko ageri da ekilibrista denean.
Moko eta jogatzen dituzun gaien inguruan irakurri behar duzu baina filologia ikasita irakurketa zaletasuntzat izango duzu zer irakurtzea gustatzen zaizu. Denetik, Eugeni, denetik. Orain nago irakurtzen, 1004 minutu azpitik lehenengo aldiz korrika egin zuten sasoi hartako liburu bat, hau da, atletismoa du gaia, baina lehenago Robbie Robertsonen autobiografia bat irakurri nuen. Aurrerago Stephen King libururen bat edo irakurri dut, beti nago esku artean asko usatzen zait, Stephen King literatura begira da harina, da bestsellerra, baina baduka zerbait niri asko gustatzen zaidana bere istorioetan. Gero, euskeraz poesia ere irakurri izan dut, Patxi Zubizarreta gustatzen zait, adibidez, azkenengo liburu bat oraingo dauka poesia euskeraz irakurri nuen Patxi Zubizarretan liburu bat. Fikzioa ere gustatzen zait asko, eta fikzioa baldin bada misterioa edo novela baltza asko gustatzen zait baita ere. Gaztetaz irakurri dituen literatura klasikoko bai Errenazimendua, barrokoa, Espainiako autore klasikoak, Urrezko mendeko autoreak Quevedo, Manrique, Góngora, Garcilaso de la Vega, Cervantes, guzti hauek irakurri izan ditut eta gustatu izan zaizkit asko. Euskeraz klasikoak ere, Sarri, Atxaga, irakurri izan ditut, Kirmen Uribe, gustatzen zait poesia batez ere. Denetik, denetik. Nukuda asko irakurtzen dut, horretaz ulertzen gara. Bakoz bukatzeko bezeraren mundu kulture eta eder honetan zure kezkak izango dituzu normala den bezala. Zentzuk dira loa kendu dezaketen mamu horiek. Bat da, eta horri buruz izango da nire hurrengo diskoa, bai, oso aurreratuta daukat. Bai, uste dut pertsonen arteko harreman sano eta naturalak oso baldintzatuta daudela teknologia berriak direla eta uste dut berreskuratzeko dauzkagula ohitura batzuk, jendeaz egoteko, harremantzeko, espazioa galtzen ari gara horretarako, eta hurrengo lan horrek aztergai izango du gai hori, arazo hori, nola harremanetarako espazioa dio danean da denbora eta dedikazioa. Horrez gain, jakina gaur egunean gerrak eragiten dute kezka nagusien, da injustiziak, eta bere sasoian idatzi nuen seinaleak diskoan, kanturen bat horrei buruz, asko haserratzen nau zelako zinismoarekin batzuek erabiltzen dituzten balore humano onak, askatasuna, justizia, egia, hizkuntzak desitxuratzeko eta euren beste interes batzuen bidean eta mesedetan nola manipulatzen dute, zer lotsagabe manipulatzen dira halako kontzeptuak. Horrek ematen dit amorrua zeren eta jende oso abia dago zerekin horretan eta min handi egiten dute. Eta horrek bai kezkatzen da baita. Ea hauega goazen, egoera hauek hobetzen eta konpontzen musikaren bitartez edo beste mundu batean baino hobetzen
gaurkoz, mila, baina mila esker etortzeagatik benetan. Plazer bat izan da, Eugen. Eskerrik asko zuri, gonbidatzea itxik. Egongo gara. Ziur ere. Bai. Venga, agur.